Amaika Andere Ausart. Oli eta Hele Tomasen. Eta lehen zikloko ikasleen irudiak. Amaika Andere Ausartek ezartu zuten almar. Ipunetan galdu zuten bat eta gelditu ziren 10. Amar Andere Ausartek basamortura gabe ezin etzi lupuak liluratu zuen bat eta gelditu ziren 9. 9 Andere Ausartek ez zeukaten Moskun hotzik. Izotxetan labandu zen bat eta gelditu ziren 8. 8 Andere Ausart Hego Amerikan bidatzi. Haizeak eraman zuen bat eta gelditu ziren 7. 7 Andere Ausartek jo zuten Monterrey. Eguzkiak kiskali zuen bat eta gelditu ziren 6. 6 Andere Ausartek Australian egin zuten zotz. Batek lortu zuen kangurua eta gelditu ziren 5. 5 Andere Ausartek Txina zioten zer da hau, itzale karrapatu zuten bat eta gelditu ziren 4. 4 Andere Ausartek Everesten jo zuten gailur odeietan. Galdu zen bat eta gelditu ziren 3. 3 Andere Ausartek zabaldu zuten ilargin kraterean sartu zen bat eta gelditu ziren 2. 2 Andere Ausart Arlaunez A Coruñarlat Dolera igo ziren eta gelditu zen bat. Maite baizuen ondartza Andere Balkan hori poltsik iritsi zen Zarautza. Eskerrik asko. Oli eta Tomasen.